Hodie, zuen amakik hauen, azterako. Bai. Latea okiten zen duen. Bai. Zogo ikitzean. Bai. Amakik eban, lehitzen duzun amari, amengo amari bebai, nire amari. Dekarte genduzek eganak, nite, astoan, egolako trako zuri bateaz, nitxekatzu. Da, errotie, zatezkun amak, nire izti eta bereko etorte egitezen, astoan. Zatezkun, pasebek lan ikusten bazue, horan erderaz berbeta, guardazu mitek edo lakoak ziten. Da, ana atzi nitsi astoa, obizik azostantzen horiek, fit, bape barik. Eta itxian atzien, eta gero joan zeuek. Bentexu nira mazela jakin goan erderaz, guk ondo ez da egitzia, esatezun maze. Zango zuen, akereniz, preparete botetea ditu nezti eta gizeko. Akereniz, a visitarles a los abuelos. Zuek ezan. Eta degaren ziren, astoagaz, horiek egoaten ari. Ebitezkun amak trakuzu izetkaz, eta ondo ibinit hori bat. Eta orde egoten zan, abastoseko horren egidur ez da. Horre bainitzera. Errotea jagoten oten zirelako. Claro.